Kriminala lehen. Barkatu, ofiziala. Kriminala bigarren. Ofiziala ez nintzen ni. Kriminala hirugarren. Ez. Kriminala laugarren. Txantxa bat da. Kriminala bosgarren. Damutuko zara. Orain, zenbatu ditzagun kriminal guztiak berdea, gorria, beltza, horia, urdina, bete besterik ez datu basea. Haur baten papera egin dezaket. Non dago kriminal urdina? Aupa, erraldoi arrautza bat. Arrautza hori nahi du. Hei, zer egiten ari zara? Hei, itzuli ezazu, nirea da. Orain nirea da. Ara norbait falta da, zenbatu ditzagun berriro gorria, beltza, horia. Ara, non dago berdea? Ene, harrigarria. Ai, nire piramidea. Eraikitzaile baten papera egingo dut. Zer, non dago horia? Akats bat izan behar du. Niam, despistatu egin behar dut. Guztiak joan dira. Etor zaitez. Zer ez? Zer egin duzu? Hori da, poliziari deituko diot. Bai, polizia. Ondo da, ulertuta kriminalak harrapatzera goaz. Ez saiatu, baina harrapatu zaitu. Joateko garaia da, jauna.
zapaldu zaitut. Harrapatu egin zaitugu. Esnatu, esnatu. Kartzelara joateko ordua. Ez daukazu eskubiderik, ez nintzen ni. Badakitzu izan zarela. Itxaron pixka bat, berdea, gorria, horia, urdina, kriminal bat falta da. Harrapatu dezagun azken kriminala. Harrapatu zaitut. Ez dut kartzelara joan nahi. Kartzelara joango zara. Ez hautsi legea sekula. Dasha, mesedez ez jauzi sofan. Zer iruditzen zaizu hau? Orduan, nik erakutziko dizut munduko tramolinik onena. Goazen. Lotu, segurtasunu alak. Segurtasuna lehenik. Nik ere gidatu nahi dut. Zerbait daukat zuretzat. Wow, oso polita da. Polita. Tramolin erraldoira goaz. Bai, ai. Goazen. Wow, oso polita da hemen. Eta hori ez da dena. Guztia guretzat. Yes! Wow. Ai ama, kutsa sorpresa guztiak bilatu behar ditugu. Aurkitu duzu sorpresa kutsa. Aita, aurkitu dut. Lehena daukagu. Sorpresa kutsa. Utzi laguntzen. Aita, opari bat dagoan. Badakit, ikus dezagun nork lor dezaken azkarrago. Aita, ez gelditu atzean. Utzi, zoaz zure helburura. Zoaz. Ohe hau oso gogorra da. Ez zaitut atzean utziko. Esnatu.
Barkatu goazen. Begira, Alex kutxa. Alex utzi laguntzen, Alex eman eskua. Non dago labirinto honen amaiera? Aupa! Dasha, ahaztu alzaizu opariak. Pups! Dasha, begira uste dut bat ikus dezakedala tunelaren amaieran. Nire da. Ni naiz lehena! Itxaron. Beldur naiz. Dasha, zergatik ez duzu oparia hartzen? Aita, lagundu. Lasai, poliki. Nire kabuz egin dezaket? Begira aurkitu dut. Bai, noski. Itxaron niri lagundu itxaron. Begira nire oparia. Bai, goazen. Wow, ze ona. Ideia bat daukat, aita, etorri hona. Zer gertatzen ari da? Oops. Ouch. Aha. Wow. Broma egiten ari naiz ondo nago zatozte. Ados, Dasha. Aurkitu ditugu sorpresa kaxa guztiak. Bai. Ireki ditzagun. Bai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kotxea, Monster Truck, nor nahi du. Ni. Zuk Monster Truck kotxea ongi. Zer, horra kanela. Ni, Zu, primeran hartu hau beste auto bat. niretzat. Kamioia zuretzat, primeran. Hauz laime da, benetan. Inoiz ez dut hau ikusi, haupa izoztutako botila. Ez niretzat. Nor nahi du. Ni. Ondo zaude, untxia. Ez ni. Aitarentzat da, ez da. Bai. Gustatzen zait. Berarekin lo egingo dut zein sorpresa polita. Yay! Ha-ha! Presaka ibili behar du. Aizu ez trabatuta nago. Alex, ondo alzaude? Ez nire motxila trabatuta dago. Lagundu nazakezu. Ados noski hiru bi bat goazen. Aizu ez nire motxila hautzi da.
Alex, mesedez ez negar egin badakizu zer, nire motxila erabil dezakezu. Bat har dezakezu nahi baduzu. Eskerrik asko. Ez dago lekurik batere. Arrazoi duzu barkatu. Alex, Eva, gosaria prest dago. Nik zaintzen dut hau. Eba mesedez itxaron niri. Goazen, Alex. Eskerrik asko. Aizu, Alex, ideia bat dut. Goazen, Alex, agian honek lagunduko dizu. Eskerrik asko. Gozatu zure gozaria. Eskerrik asko. Betea nago. Goazen. Funtzionatzen du. Alex, itxaron zure markatzaileak. Zer aizu ez berriro ere hauez, Eba, zer egin behar dut orain? Itxaron minututxo bat. Saiatu hau, Alex. Ongi. Alex, Eva, presatu, eskola autobusa hemen dago. Ongi. Alex, ez ahaztu zure ur botila. Ados, Alex, agur. Eta ez ahaztu zure bazkaria, Alex. Eta zure pintxoa. Agur lagunak izan egun ona eskolan. Aizu ez berriro ere hauez. Dadi klasea, hau da marrazketa ikasgaia, 10 minututan marraztu behar duzue txontxongilo hau. Ondo. Eta denbora hasten da orain. Txarra, Alexentzat, baina badut ideia bat nola lagundu. Denbora amaitu da, zuen marrazkiak erakusteko garaia da aurra. Amaitu dut. Lan ona, Eva, abat duzu. Alex, ez izan hain triste, badut zerbait zuretzat, motxila hau egin dizut, orain hemen jar ditzakezu zure gauza guztiak. Benetan. Egin dezagun hau. Ara. Eskerrik asko, irakasle. Bez horregatik, Alex. Agur agur bihar arte. Alex, goazen kanpora jolastera. Goazen futbolera jolastera. Aizu ez nire motxila korrikain behar du. Aizu ez nire motxila. Eba, motxila berri bat behar du. Eta hau, Ez burko zorro bat da. ados itzuliko naiz. Eta hau, Ez erosketako karro bat da. goazen motxila berri bat erostera zuretzat, Alex. Bai, goazen. Ongi etorri nire dendara. Hau, Ez, hau. ez. Aizu, hau gustatzen zait. Ongi, Zenbat balio du motxila honek? $20. Hau da daukagun guztia. Barkatu, hau ez da nahikoa. Itxaron momentu bat. Nire motxila truka dezaket? Goxokiak ondo da, har dezakezu. Iai. Ez horregatik, Alex. Hau emanez, bi motxila har ditzake. Bi poltsa, bai. Bi berdin ditut.
Eba, bi motxilla berdin izan ditzakegu. Eskerrik asko, Alex, motxilla hau bikaina da. Gizonaren laguntza onena ala lagun oso maitea da. Odia rosa bat da. Zirkulua. Triangelua egin du.